nire eskari beroenak, gaurko honetan, gaurko honetan, nire alde bozkatu zuen, bai Maribel Lakero, Xabier Rosko, Koldo Arremendi eta Miren Martínezari. Nirekin batera zuek izango zarete datozen lau urteetan Eusko Alderdi Jeltzaleak urnietan izango dituen ordezkariak. Bestalde, eskerrak ere zuei erronka berri honetan nirekin batera hartu duzuen konpromisagatikan eta lau urteotan elkarrekin egongo garelako. Errespetu osoa ere, zentzu berean, gaurkoan zuen aitageen alde botoa eman duzuen beste udal hautetsi guztiei. Nola ez, ezinaztu, mila esker, maiatzaren 22an, herrian lortu genituen 960 bozkei bereien babesagatikan lortu behitu Eusko Alderdi Jeltzaleak berriz ere berreskuratzea Urnietako udala. Nire izenean eta Eusko Alderdi Jeltzalean izenean eskerrak 960 pertsona horiei. Azkenik, eskerrak eman edizki baita ere azken lau urteetan Urnietako udal batza osatu duten zinegutzi guztiei herriaren alde egin duten lanagatik. Baita ere zinaztu areto honetara etorri zareten herritar guztioi bakoitzak bere babesa, bere taldeari ematera etorri zareten guzti zu ere esker mila etortzeagatik. Eta etorkizunari dagokionez aurrera begira, zuzentzen dudan lan taldeak gogo biziz ekingo dio legintzaileari. Erronka latz izango da, guztiok dakigu, baina gogo biziz ekingo diogu. Urte gogorrak izango dira, urte gogorrak bizitza tokatu izan zaigu, baina datozen urteak ere urte gogorrak izango dira, krisi ekonomiko oraindik ere bertan daukagulako. Eta guztion, alderdi guztietako ordezkarion lana beharrezko izango da, aurre egiteko nola ala krisi ekonomiko honi. Erabaki asko hartu beharreko legegintzaldi izango da. Lau urte hauetan, erabaki asko eta garrantzitsuak hartu behar dira Urnietaren alde. Eta horretan, alderdiak deialdi bereziak egiten du ahalik eta konsensu gehien lortzeko udaletxean dauden beste bi alderdiekin. Une honetan, eskertu egin behar dut, aste hauetan beraiekin izandako bileretan, bai Bildurekin, bai alderdi sozialistarekin, agertu izan duten jarrera, irekia, nolabait ere konsensu edo adostasun edo akordio hauek lortzeko. Beraz, ikusiko dugu, datozen lau urte hauetan hori nola gauzatzen dugun, baina lehenik eta behin eskertu beraien jarrera. Guk ere argi daukagu Urnietan, eta beste lekutan ere, ezin dela inor bazterrean utzi, eta herriak eskertiko digula alderdi politiko guztioi, desberdinoi, ahalegin berezi bat egiteko, nolabait ere ahalik eta akordio zabalenak lor ditzagun. Gure jardunean lortu behar dugun helburu nagusia Urnietaren alde jardutea da. Urnietarentzat eta Urnietarrentzat hori da denaren alde. Eta horretan arituko gara. Andonik esan du bezala gardentasun oso. Udala eta herriaren arteko harremana ere sendotu egin behar da. Horretan saiatuko gara behintzat. Udalean hartutako erabakiak herritarrei helaraziko zaizkie eta herritarren parte hartza ere bultzatuko dugu. Gaurtik aurrera, erronka gogor eta motibagarri honi ekiteko indarrarekin eta gogoarekin aurkeztu gara guztiok. Imaginatzen dut, 13. Mila esker, azkenik, horretarako aukera eman diguzuen guztioi, eta zuek emandako konfiantzari utzik ez egiten saiatuko gara. Mila esker.